Gaurkoan gurekin elkarrizketen txokoan... Nerea Sanz! Guri garruko ez. Eta txistuak eta susiritzek. Zer moduz? Ondo, intrigeta, a ber, gaur. Nerea, azkenekoz, ispilu batekin akabo ninduzun. Akortanaz. Akortzara, ez da? Ez dakiten entzat, Mari Sorgin eiztaria ari zarete. Bai, Mari Sorgin eiztaria. Mari Sorgin eiztaria. Ez da erresa, baina bai, makusin egin genuen Telesaia. Bai. Jada estrenatu da Zerua Hoa telesaia, eta laizter estrenatuko diren Odoli ilargia, argigorriak, bueno, nola da, hain denbora gutxian, hainbesteko karreirilla hartzea. Ba, ukidot suerte, ez dakiz errezan, ukidot suerte handien, ino super eskertute, nitzako azken urte hau izan da master bat eitea moduen, eta hori nau gainera ezagutzen jente super majoa, oza, nau bateraten lagunek proiektotatik. Eta zu larrabetzukoa zara, lagundu izan dizu kulturarekin batzen bertakoa izateak? Ba, nik honetan pentsetan dut asko, ze bai uste dut, jaiokoa nintzen ba, hiri baten, ointxo hortan ongo nintzela oso puntu diferente baten, eta justo larrabetzu bada oso herri txiki bet, eta nahiko kulturala, oza, txikitatik ikusi dugu, ba, hori kukubiltzok, indozen antzerki obrak, larrabetzun dauz kontzertuek, azte bururo. Arte estenikoak ikasi zenituen, Ibarreko landan. Zuk argi zenuen arte estenikoak egingo zituela, edo artistiko erroa hartuko zenuela, ala bazeneukan hor, bueno, agian zientziak egingo ditut, edo agian letrak egingo ditut. Zero, ni jakin nuen, Ibarreko landara joango nintzela. Ze ariketa egiten zenituen, edo zein da zure ariketa gustukoena antzerki klasetakoa? Bale, bai, jarri gara zirkulo baten, Vale. eta kontzentretako ariketa bat. Orduen dauz, 3 pasu. Pasetako hitze da zip. Hola, orduen, helduko zan onarte. Eta bestaldera badan da zap. Zap. Vale. Oso ondo. Eta boin? Eta boin da, zuk botatzen mozuzun zap. Zap. Nik tengo boin, eta orduen doa buelta. Eta nik zip. Vale, Baina zen, Zip. bain. Zap. Zap. Boin, Zip. Boin. Zap. Bain, zip. Zip. Bueno, ulertu da. plan danok batzeko energia berdinera sartzeko, hau iten dugu guk beti. Ze ona. Tokatu zaizu inoiz abestea. Ez que nina oso txarra beste. Bai. A ber, oza, normala, las normala, entone aldot. Baina ez eta gotz polite. Bueno, ez dakit. Guk elkarrizketa bategatik badakigu zure abesti gogokoena dela Larrabetzun jaio zen talde batena. Katamaloren minau. Ez que gustan dut katamalo, Asko gozain zaizu? Oso kanta polite daikoz, bai. Abestuko zenuke gurekin minau? Nik ez da kantetan zu! Keba! A ber, nik... Anima. Ezin da kantetan. Venga, bai. Minau neurea, dudala badaki, baina zauriaztu topatzen inundik. Benetan aldakorkit, pozarraietatik, ala ezoten nabil, neu bere atzetik. Venga. Super polite zabiltzite. Engo, estribilloa. Berriz minau. Bale, nirea, orain kalera goaz. Kalean galderatxo badut eta zuetzat. Zein da zure janaririk gustokoena? Menu osoa, dilistak, lehenengo platera. Bai. Bigarrena kroketak, eta hirugarrena gaztatarta. Super argi daukaz. Oso argi. Oso argi. Eta horregatik guk... Ekarri izkizu... Bueno. Egira. Eben gustora egoteko, Zaran ditugu, Claro, hartu bat. Niri zaizkit gustatzen. Zono gezaitu gustatzen? Ez naiz munduko euneko bat, agian ez zaizkiena kroketa gustatzen. Hotzak ere bai hona. Ez que nik iten doaz kroketak, eskuz, eta dauz hain gozoz. Urdai azpikoenak, ala... Da, oza, urdai azpiko, txistorra eta... Hori zer izan da, oso hona dagoelako, ala... No, gozoena da txistorra eta kipula karamelizeta. Oh, Hori da brutala. ze hona. Gero vegetariana bazara baiten dut, zan ditzen da, hartu. Bai, zuretzat. Bat eta bat. Bueno, kaleko iritzien txanda da, maskara guztiak kenduko ditugu gaur, eta zerk egiten gaituen autentiko galdetuko dugu. Bakoitzaren pertsonalitatea eta barne munduak. Ne esentziak iten hau autentika. Lagun ona izatea. Ez du zeu izatea eta bestiekin enkajatu nahi ez izatea.
nire hile horrazkerak egiten hau. Nire ontxe bertan, horrazkera, honek. Nire tatuajeek egiten haute autentik. Ez nago oso pozik esaten dodazenean, betxetan dodazen gauzek eta dekoa zen duda asko. Eta galdera asko, nien pertsona galdetzen dagoena asko. Ondo dago, ez da? Gero barkamena eskatzeko beti dago denbora ere. Hori horrela da.